eta bandera zapaldurik gabeko usurbil eta Euskal Herri bat aldarrikatu nahi dugu. Sentimenduak ari gara. Gureak sentitzen ditugun ikurrak izan nahi ditugulako nahi dugun eraren. Horregatik, sentimendu hori bide emanez, usurbilko ikurrak, igurina eta Nafarroako banderak jasoko ditugu eta dagokien tokia emango diegu festetan. Festa eta sentimenduak gure ikurrekin bat eginez. Eta horrein bai, horrein da momentua, Suziria piztu duen taldeari lekukoa emateko festa hasiera honetan. Usurbildak izateak arro azaltzeko motibo asko ditugu. Eta aurten, eskualdeko nesken senior taldeak beste motibo bat eman digu. Bere adorea, alaitasuna, borroka gina eta indar erakustaldiak aipatzekoak eta eskertzekoak dira. Horregatik neskak zuen txanda da orain.